Kaixo, unai naiz, erraniko monitore bat. Kaixo, entzun naiz. Eta gaurkoan zirkuito bat ekarri dizuet. Zirkuitoa, ea zenbat buelta emateko gaigeran, izango da. Bale? Ados, hortaz, lehenengo posta, ikuste duzuen moduan, erratz makil bat hartu dut, eta egin beharko deguna, ondorengoa da. Erratzaren makila lurrean jarrita, kopeta erratzaren makilaren gainean jarriko dugu, eta 10 buelta eman barko dizkiogu. Au. Urrengoan ikusten duzuen moduan ni periodiko paperarekin egin dut. 6 zenbaki ditugu, hortaz hanka bakarrean egin barko dugu salto bat, bi, bi hankekin, hiru eta lauean, bostean eta seiean, hanka bakarrean. Bale, urrengo posta, txingak dira. Hemen txe, bizaku jarri ditut, edo zer erabili dezakegu. Orduan, hauek hartu eta 10 plaza egin beharko ditugu. Jun, buelta, jun, buelta, 10 aldiz. Urrengo postarako ikuste duzuen moduan aulki batzu jarri ditut, hortaz aulkitikan aulkira igaro beharko gera. Bale? Eta ondoren ikuste duzuen moduan lokotx bilketa ingo dugu. Hemen txe lokotxa jarri ditut. Edo zer gauza jarri daiteke, nahi behar ez dute sardeska, goiarak, edo zer gauza jarri daiteke lokotx moduan egiteko. Bale? Hortaz, baguaz, ez do, torri. Torri, jetxi. Ea zen babuelta egiteko gai geran. Yeah.
Enzo, lopotxak berriz jarri behar dira. Te amarra el disenso, amar junta vuelta. Rampeta niña, ¿eh? Venga, amarrarte. Pesa mucho. Venga, orida gauza, pisu hau guardu. Du. Nahikoa! Bera Enzo bukatu azkar lokotxak! Benga Enzo! Lokotxak! Benga ba! Benga Enzo! Azkar bukatzeko ya, benga! Animo, korrika! Benga Enzo! Animo, korrika, korrika, benga! Benga Enzo, korrika! Korrika! Banaka, banaka, Enzo! Enzo, banaka, banaka! Enzo! Banaka, banaka! Jarri berriz, venga, ba! Animo! Ja bukatzen deu! Enzo, Enzo! Venga, baina jarri ondo! Animo! Ja bukatzeko, venga, ba! Ondo jarri. Venga, va, bakoitza bere lekuan. Venga, Enzo. Oso ondo. Torri. Torri, onia. Animo eta... Eta mugitu etxean.